Egunon, Sator txiki. Egunon, asto txiki. Nola egin duzu lo? Lo? Oso ongi. 10 ordu egin ditut. 10 ordu? Bai. Gaueko 10etan sartu nintzen, eta goizeko 8etan esnatu naiz. 11, 12, 13, 10 ordu. Berriz ere egingo zara handian beste lo eginda? Asto txiki, erakutsi hortzak mesedez. Hortzak? Begira. Handiak ditut. Bai, handiak eta zikinak. Garbitu altzen dituen barka hauean. Nik atzo, Etzen dituen garbitu. astu egin zitzaidan. Lasai, asto txiki. Behin asteagatik ez da zer gertatzen, baina badakizu hortza garbitza izugarri garrantzitsua dela, ezta? Bai, badakit. Bestela, hortzetan txantxarrak ateratzen zaizkizu. Hori da, txantxarrak atera, hortzak usteldu eta akabo. Horregaiti da garrantzitsua hortzak egunero garbitzea. Eta ahal izatera 3 aldiz. Gozaldu, bazkaldu eta faldu ostean. Baina 3 aldiz pila bat da. Nik ez dut gogorik izaten. Badakit, asto txiki. Nik ere askotan ez dut gogorik izaten, baina horrelakoetan nork bere buruari gogor egin behar dio. Eta egunean 2 aldiz ez alda nahikoa. Gomendagarriena 3 aldiz da, baina bestela 2 aldiz, eta gutxienez behin. Beno, gozaltzeko ordua, Sator txiki. Bai, gozaldezagun, baina gozaldu eta gero... Gozaldu eta gero, salda bero! Eskolara! Eta hortak? Egia da. Burua, astu zait berriz ere. Platerean oreka eguneroko arreta.